Horietara urtero 8.198 tona iristen dira, horietatik 5.992 sailkatu egiten dira apropos, eta 1.687 tona ez dira sailkatzen modu egokian. Horrek ematen duena da, 78%ko rendimentu bat, efikazia. Zer esan edo horrek, ona sartzen diren ontziarinen 78%ak baduela birziklapenerako aukera bat eta gainontzekoak ez. Jendeari buruan ondo sartu behar zaion gauza da, estikoa zela ontziarinak ez diren elementuak. Hau jostailu bat da, baina ez da ontziarin bat, eta VHS-ko zinta bat ere ez da inundik ere ontziarin bat, eta beste gauza bat, ez eta plastikozkoa izan. Maiz, gertatzen dena da jendeak konfunditu egiten duela kontenedore horia plastikoekin, orokorrean. Plastikozkoa den edozer gauza sartu omen daiteke, eta hori ez da horrela. Importante da jakitea, ontzi arinak sartu daitezkela. Naiz eta aluminiozkoak izan, kartoizkoak izan, ontzi arinak beti. Kontuara jendeak oso aurki eduki dezala bere etxean egiten duen apustua, birziklatzerako apustua, baduela erantzun bat instituzioetatik eta gauzak ondo egiten ari.